bidali ditu kiratxadari ongizartea. Ezan zermateko kaleak daude hain ilun, poeta humilek argitu beharko dituzte edo. Picassoren margolanen antzera mintzatzen da ozen, ahoa itxita amonaren gomendioz doa lanera, itxaropenik gabe bueltaka txirrikak txikidatera da amets beltzetatik babes bila. Platonen kobazuloan ikusi du ikasi du zauriak sendatzen eta astintzen egoak. Patrika ustu egin zaio alferrikan borrokatuz, zorionerako bidean aske izan nahi dut